Goizeko 8:35, aktualitate politikoarekin jarraituko dugu. Gurera gonbidatu dugu gaur Maialen Iriarte, EH Bilduko legebiltzarreko bozeramalea eta Gipuzkoako aldungaia. Egunon, urte berri on daizula, Maialen. Egunon eta urte berri on, bai. Bueno, kezkaz begiratu diogula, azken orduotan Brasilgo gertakariei, ultraeskuindarrek hiru botere gune nagusiak hartu dituzte, Lula da Silva boteretik kendu dezatela exigituta. Nola ikusi dituzue gertakariok EH Bildutik? Ba, begira, gertu-gertutik jarraitu dudan informazioa izan da, demokraziari egindako eraso izugarria eta ondorioz Brasilgo herriari egindako eraso izugarria dela pentsatzen dugu Euskal Herria Bildun. Azken urtetan Lula eta bere ingurukoak kartzelaratuz lortu eztana indarrez lortu nahi izan dute. Eta badago beste kontu bat azpimarratu nahi nukeena, ez da, fasismoaren indarra eta fasismoaren lotsagabekeria non eta han. Eta horren aurrean uste dut herritarrek badugula zer esana, herritarrek ahaldundu egin behar dugula fasismoaren aurrean, ezin zaiola urik ere eman fasismoari. Eta ezkerretik ere badugula, zer esan handia, herritarrei segurtasunak emateko garaian, herritarrei beste ordena bat eskaintzeko garaian, alternatibak emateko garaian, herritarrek hain zuzen ere fasismoaren pean aterperik aurkitu ez dezaten. Badirudi momentuz gauzak bere onera etorriak direla, ez dut kasu askotan ikusi bertako polizia oso prest zegoenik erasoari aurre egiteko, eta Bolsonarori dagokionez, nik ez diot sinesten. Berak esan du ez duela zer ikusirik kontu honekin guztiarekin, nik ez diot sinesten. Gertakariok ez zaizkigu arrotzak egin, orain gertatu da Brasilian, orain bi urte gertatu zen Estatu Batuetako Kapitolioan. Zenbaitek esan du izan beharko lukela nolabaiteko abisu moduko bat, ez da, gertalitekela bestelako eremu batzuetan ere bai, zuek ez dakit baduzuen horrekin ezin eguna? Nik badut fasismoarekin ezin eguna, ez da, Kapitoliokoak aipatu dituzu eta Brasilian atzo gertatutakoak, baina ezin dugu aztu Europan ere hainbat herrialdeetan halako mugimenduak ematen ari direla, eta baita Espainiako estatuan ere ultra eskuindar eta indar neofasistekin, ez da? Beraz, nik uste dut fasismoarekin oso argi ibili behar dela beti, fasismoari aurre egin behar zaiola beti, herri honek oso ongi jakin izan du fasismoari aurre egiten, eta oso adiar egon behar dugula, herritarrok oso aldunduta egon behar dugula, eta ezin dugula pasatzen utzi inundik inora edozein agertoki minimo baldin bada ere. Hauek ez balira gertatu, asteburuan Bilbon izandako manifestazioa izan behar genuen elkarrizketa honen abia puntu, Bilboko kaleak betetzetik gatoz, nobedade eta mugimendu handiko hilabeteak bizitzetik, espetxe politikari dagokionez ere bai, bere argi eta ilun guztiekin hori bai, behar bat argietatik hasita. 2023 izango alda urruntze politikarekin, behin betiko amaitzeko urtea? Nik zalantzarik ez dut. Uste dut, kasu askotan perspektiba pixka bat hartu behar izaten dugula gai askorekin, ez da? Eta presoen urruntzearekin orain dela urte gutxi nola geunden eta unionetan nola gauden, dispertsioa iaia erabat amaituta dagoela esateko moduan gauden honetan, uste dut pozerako arrazoiak badauzkagula. Beti ere prebentzioz eta beti ere zuhurtasun handiz ikusten ari gelako Espainiako tribunalak nola jokatzen ari diren hainbat kasutan, nola kiribiltzen ari diren legea eta nola ari diren dagoeneko soluzio bidean jarritako egoera batzuk iraultzen. Edo zen kasutan iruditzen zait joan da larunbateko manifestazioa arrakastatsua, oso arrakastatsua eta gainera oso garrantzitsua izan zela. Hain zuzen ere, herritarrok perzibitu genezakeelako dispertsioarekin amaitu zela eta egon zitekelako nahi baldin badezu pixka bat relajatzeko joera bat, ezta? Eta herri honek erakutsi zuen berriz ere herri honek bakebidean aurrera egingo baldin badu beste agertoki batzuk zabaltzea beharrezkoa dela eta agertoki horiek pasatzen direla behin eta berriro esan dugun horretatik, ezta? Salbuespeneko kartzela
legeria alde batera uztetik. Hori horrela izan da, bueno, ba, euskal presoen egoera oso ezberdina litzatekeelako. Horretan jarraituko dugu lanean, eta uste dut euskal gizartearen gehiengoak era batera edo bestera manifestazio hortan egonda edo bere adierazpenekin erakutsi duela, hori nahi duela eta beharrezkoa ikusten duela herri honen bakebiderako. Guk lortuko dugula herri honen bakebidea. Urruntze politika horren amaierakoak behar bada argietan, ilunagoetan zuk esan duzu, ez? Gradu erregresioak edota presoak espetxetik ez ateratzeko jukutriak edo nolabait izan ditugu leizpide azken boladan, zaila dirudi zenbaitek jarrera mugia eraztea honetan. Bai, zaila dirudi, baina ez da kasualitatea, ez da, nik uste dut kontu honetan erroetara joan behar dela. Eta 78ko erregimenaren ilun guztietara joan behar dela. Eta judikatura 78ko erregimen horretan nola gotortu den aztertzera, ez da. Horrek ondorioz ekartzen dituelako, bazuk aipatu dituzun bezalako erabaki batzuk iraultzea, edo salbu espenezko kartzela zigorrak ez normalizatzea, eta ez politika penitentziario arrunta martxan jartzea, ez da. Baina konbentzituta nago, herri honek urte hauetan danetan, 34 urte hauetan egin duen borroka irabazteko borroka dela, eta herri honek ez duela permitituko hain zuzen ere atzera urratsik. Eta batzutan irudituko zaigula atzera urratsak ematen ari garela, baina konbentzituta nago aurrera urratsak emango ditugula behar dugulako. Herri honek behar duelako bakebidean aurrera egin, eta herri honetan gehiengo oso handi batek oso argi daukalako presoen herriratzea, etxeratzea, salbuespenezko kartzela politika hori bertan bera uztea ezinbestekoa dela bakebiderako. Eta uste dut, nien itzan egon guk geure batzarra izan genuelako, baina sarek antolatutako goiz parteko biktimen arteko solasaldi horrek ere utzi zizkigula mezu eta lezio garrantzitsu batzuk biktimen aldetik ere, ez da? Eta entzun eta aditu egin beharko genituzkeela. Askotan gauzak entzun bai, baina aditu ez ditugulako egiten. Eta aditzearik eta bat ere egin behar dugula, eta uste dut badaudela ariak eman behar diran urrats horiek guztiak emateko. Hemendik, Euskal Herritik egingo dugu, hori ere oso barneratua daukat, naiz eta mugitu beharko ditugun estrukturak gehien-gehienetan ez dauden Euskal Herrian. Eta honetan guztian nola ikusten duzu lakua, espetxen eskumen hori nola baitere kudeatzen, pasada dagoeneko urte bete eskumen hori eskuratu zuenetik, aurrera eta atzera begirako urrats horietan nola ikusten duzu? Han ikusten dut ez dala erresa eskumen hau kudeatzea, baina oro har esango nuke emandako urratsak bide egokian emandakoak izan direla, aurrera urrats gehiago eman daitezke, eta Euskal Herria Bilduk dagoen tokitik urrats horiek sendoak eta atzera ezinezkoak izan daitezen saiatzen eta lanean jarraituko dugu. Urtarrilan sartuta gauden honetan, badugu gorriz markatutako egun bat, urtarrilaren 18a, egun horretan izango da Osakidetzako zuzendaritzaren eta Donostialdeko Esiko Zerbitzuburuen arteko hurrengo bilkura, gaur bertan, orain minutu gutxi berez, elkarretaratze berri bat egin dute zerbitzuburuek Donostia Ospitalaren atarian, iradoki da edo esan da azken egunotan probintzien arteko ikamika dela Donostiako ospitalean gertatu dena. Ez dakit, nola ikusten duzu? Batzuk aurrela esan nahi izan dute. Ez da, nik uste dut Donostialdeko osiarena Osakidetzari oroar gertatzen ari zaion deskomposizioaren beste sintoma bat dela. Urteak daramatzagu Euskal Herria Bildutik, nik 6 urte pasatxo dara matzatze Euskal Herria Bildun, baina horretik ere bekau bera lankideak eta bere lantaldeak etengabe lan egin dute Osakidetzak behar zituen eraldaketak posible egin ahal izateko. Ez da, duela 40 urte sortu zen, eta uste dut oroar
herritarrek gaur daño eta gaur daño diot azken Deustobarometroako kerrespaldin banago lehenengo aldiz oso nota justukoa ematen diolako Osakidetzari eta normala da, ez da, herritarri gertatzen ari zaigu medikuari deitu eta ez dakizen bat egun itxaron behar duzula lehen arretako medikoak ikusi zaitzan edo ebakuntza bat egiteko ba zer nolako zerrendak dauden edo espezialistaren gana joateko, hori gertatzen ari zaigu, beraz, bueno, ba gure zaintza eta gure osasunarekin zer ikusia dauka, ezta, baina badira dagoeneko urte batzuk Osakidetzak eraldaketa bat behar duena. Eta aurrera begira gainera askoz ere era konbentzituagoan esaten dut, ezta, ikuspuntu ezberdinetatik Osakidetza behera sartzen ari delako, erretreta hartuko duten langile asko daudelako, plantilla egonkorra handiagoa behar duelako eta zentzu horretan mediku bakoitzak behar dituen ratioak askoz ere arrazoizkoagoak behar dutelako izan, demografiaren ikuspuntu batetik gizarte tea adinean aurrera doan tamainan beste erantzun batzuk eman behar dituelako, osasun mentalari dagokionez, erantzun berriak eta osasu eta erantzun tinkoagoak eman behar direlako. Orduan iruditzen zait gauza asko, ari asko daudela Osakidetza estrukturalki errotik aztertu eta aldatzeko. Eta uste dut ariketa hori gainera egin behar dugula herri gisara eta batez ere kontuan hartuta bertan ari diren langile eta profesionalak haiek baitira, ba, beraien lanaz eta beraien lanak dituzten xehetasunez dakitenak, ez da. Zuk esan duzu oraintxe, ez, kudak eta honek osasunarenak badituela hari muturre asko, bueno, tartean bat itxaron zerrendena, horren aurrean orain gutxi eskualdetako ospitalen zerbitzua indartzea proposatu berri duzue, hemen dago esaterako proposamen konkretu eta zehatz bat, baina errotiko aldaketa horri begira, eta batez ere arduradunak entzunda, ez dirudi hortik etorriko direnik aldaketak, zer sumatzen duzu? Ez, ni gehiago ikusten dut Jaurlaritza, ba, azken urteetan behin eta berriro egiten ari dena egiten, ez da, hau da, daukagu arazo handi baten aurrean tiritak eta partxeak jartzen, eta tiritak eta partxeak balio dezakete momentu jakin baterako, baina ez gaitza edo momentu honetan Osakidetzak behar duen eraldaketa hori sakonean egiteko. Zalantzarik ez daukat une honetan ere momentuko hainbat arazori erantzuna emateko autuak egin behar direla, baina horrek ezin gaitzake Osakidetzak oro har behar duen aldaketa horri begirada bazter batera ustera eraman. Uste dut hausnarketa sakon bat egin behar dela, ikusi behar dugula zer nolako osasungintza behar dugun, datozen urteetan zeri erantzun behar diogun, nola erantzun behar diogun, nola lan egin behar duten osasun profesionalek. Momentu honetan osasun profesional batek, eta hori lehen eskutik dakit, lehen arretako mediku batek goiz batean ikusi ditzake 35-40 paziente. Eta 35-40 paziente horiek tako bakoitza pertsona garrantzitsu bat da. Eta hautatu behar du eztula daukan, anginak dauzkan edo gaixolarri bat daukan. Eta hori 10 minutuan egin ezin daiteken gauza bat da. Beraz, ratioak aztertu behar da, ikusi behar da nola eman osasun publiko unibertsal egoki bat. Ze gertatzen ari dena da, eta oso nabarmena da gainera azken urteetan, bai pandemia eta gero, baina baita azken 10 urteetan ere nola ari dan jendea osasungintza pribaturantz joaten. Eta osasungintza pribatura joan daitezke, osasungintza pribatu hori ordaindu dezaketenak. Eta Euskal Herria Bildutik oso argi daukagu. Osasungintza herritar guztientzako izan behar du, unibertsala izan behar du, kalitatezkoa izan behar du, eta momentu oro bizitzan zehar edozein herritarrek daukan arazori erantzun behar dio. Azken aspaldian ezagunak diren izenek ere hartu dute zentralidadea azken egun hauetan. Zabaldu da ustelkeriagatik 13 urtera kondenatu zuten Alfredo de Miguelek erantzunkizunak dituela lakuari loturiko erakunde batean. Zer iruditzen zaizue? Begira, momentu honetan politikak bizi duen desafekzioa kontuan izan da, gutako bakoitzak oso argi eduki behar genduke eta guk Euskal Herria Bildun oso argi daukagu eta gainera behin eta berriz azpimarratzen dugu, zero ustelkeria dela gurea. Ez dala posible politika erabiltzea, ez da diru erabilera oker edo jarrera oker minimorik egiteko ere, ez da. Eta zentzu horretan, ba, iruditzen zaidana da,
lotsagarria horrelako gauzak gertatzea. Eta eman diran esplikazioak, bueno, ba ez gaituzte asebete ez, iruditzen zait, kondena bat dagoela de Miguel Jaunaren kontra firmea dena, naiz eta errekurritua dagoen Espainiako Auzitegi Gorenean eta baita beste zenbait kideren kontra, beraz horrek pixu bat eduki beharko lukeela eta elukeela inor ordezkatu behar. Eta beste alde batetik ere, egia esan, ba ea Auzitegi Gorenak batzuetan hartzen du presa eta hartzen da harin gauza batzuk ebazteko garaian, bada garaia kontonen inguruan ere ebazteko eta erabaki bat eta epai firme bat, tinko bat kaleratzeko. Pentsatzen dut, salaketa hildo bereko izango dela kasu honetan Iñaki Errola sailburuari lotzen diona, berriz ere bere esleipen bat konprometitua duta ikusi da, kasu honetan txosten teknikoan, gerora lizitazioa jaso zuen enpresaren izena agertu denean. Kasu guzietarako balio du, nik uste dut res publikoan, gauza publikoan gabiltzanok eta bestela ere bai ez da niri ez zait okurritu nere bizitza aurreragoko bizitzan inoiz ez eskua sartzea, ez neuen tokitik ezer erraztea. Iruditzen zait oso zuhurrak eta oso tinkoak izan behar dugula, ez da. Herri hau guztiok ere ikitzen dugu, egunero ere ikitzen dugu herri hau guztion artean. Ezin da pentsatu herri hau ere ikitzen dutenik elite batzuk edo politikan daudenek edo politikan gaudenok. Herri hau ere ikitzen du gaur goizean kotxe andana horretan euripean berriro ere oporren bueltan lanera zijoan herri honetako gizon emakume bakoitzak. Eta gizon emakume horietako bakoitzari zor diogun errespetua niretzako da maksimoa eta niretzako da ukaezina momentu oro. Berala begiratuko diogu Gipuzkoako egoerari, baina Barakaldon ere egin nahiko genuke geldialdi itxo bat, epai berria ezagutu dugulako, kasu honetan udalak egindako esleipen batean, ezin dela hizkuntza eskakizunik ezarri, edo ez behintzat administrazio publikoan eskatzen denaren neurri berekoa. Ez dakit zer balorazio egiten duzuen epai honen inguruan, zer ekar dezake batez ere aurrera begira? Begira, Auzitegiak ari dira hizkuntza politika egiten, Arantxe minutu gutxi Iñigo Urrutiak hementxe bertan esan duen bezala, ezta? Auzitegiak ari dira nahasten botere ejekutiboa, botere legislatiboa eta botere judiziala. Auzitegiak egin behar dute legea bete. Eta legea betetze horrekin egin behar dute euskararen legea eta hizkuntza politika bete. Eta hori xe da egin behar duten. Eta zerbait ez bazai gustatzen edo pentsatzen baldin badute zerbaitek urratu egiten duela Auzitegi Konstituzionalera joateko aukera daukate. Eta bitartean guk egin behar duguna da jarraitu esaten jendeari euskara aukera bat dala, aberastasun bat dala, aukera eder bat dala bereien bizitzak garatzeko. Eta jarraitu behar dugu esaten Auzitegiei egin dezatela beraien lana eta ez daitezela eskatu etzaien lanetan sartu. Eta ez daitezela sartu gainera esatera epaileren batek esan zuen bezala ze erraza edo ze zaila dan euskara ikastea, ezta? Bakoitzak egin dezala bere lana eta ez dadila intromisiorik egon botere ezberdinen artean. Ez da lehenengo aldia, orain Barakaldon euskararekin geratu da, baina Espainiari begiratzen badiogu egoera eskandalagarria da eta arriskutsua da benetan, eta horrek aipatu dudan bezala garamatza 78ko erregimenaren baitan nolabait gotortuta dauden estatusakona tribunal batzuk eta botere batzuk nola jokatu nahi duten, ezta? Eta uste dut horren aurrean oso tinkoak izan behar dugula. Barakaldon gertatu den hori Nafarroan ere gertatu izan da, baita Araban, bueno, euskararen lurralde osoan orokorrean, baita Gipuzkoan ere, azken honetako aldun nagusi izateko EH Bilduren hautagai izango zara, jakin badakiguna da Markel Olanok ez duela aldun nagusi izaten jarraituko EAJ-aren izenean. Nola utziko du Gipuzkoa Markel Olanok? Ba, Markel Olanok utziko du Gipuzkoa egon zitekeena baino egoera apalagoan. Gipuzkoak badauzka baliabide sozioekonomikoak Europako herri garatuenen mailan egoteko. Esaten dugunean, zaintza erdigunean jarri behar dugula, Euskal Herria Bildutik behintzat esan nahi duguna da, badauzkagula baliabideak
gure herritarrak Europako herri aurreratuenen mailan zaintzeko. Eta iruditzen zaidana da, Markel Olandok eta Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak urte luzez egin duten kudeak eta inertziazko kudeak eta bat izan dela, eta ez duela aukerarik eman lurralde honek, oro har, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoak, baina baita kasu honetan Gipuzkoak eman zezaken jauzia emateko. Uste dut sozioekonomikoki eta ongizateari begira jauzi handiak emateko gaitasuna duela Gipuzkoak, eta hori da Euskal Herria Bilduk bultzatuko duena momentu ero. Zeintzuk izango dira mai gainean jarriko dituzuen errezetak orokorrean? Errezetak orokorrean izango dira, begira, behar ditugun jauziak emateko, ditugun erronkei erantzuteko, erronka handiak dauzkagulako bai lurralde bezala eta bai herri bezala, beharrezkoa da hausnarketa eta eztabaida zabal eta pausatuak egitea eta erabaki amankomunak hartzea. Begira, askotan hitz egin izan dugu azken urteotan fiskalidadea adibidez, ezta? Fiskalidadea horrela esan da, hain arrotza gertatzen zaigun hori, ezta? Bueno, bakoitzak zenbat eskaini behar dugun gere zerbitzu publikoak eta behar duguna egoki iritsi daigun, ezta? Iruditzen zait zentzu horretan, bueno, askoz ere fiskalidade justu, demokratiko, sozial baterako urratsa eman behar dugula, baina azken urteotan legebiltzarrean behin eta berriro esan dudan bezala, bada momentu bat hau eragile politiko, sozial eta herri eta lurraldearen eragileekin batera egin beharreko hausnarketa baten ondorio izan behar duena, ez da? Azkeneko modifikazio fiskala Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu batzuren baitan Alderdi Popularrarekin egin zen. Ta uste dut badaukagula margen handia, batetik etxean bertan askoz ere justu, progresibo, sozial eta demokratikoagoa izango den fiskalidade bat egiteko, eta beste alde batetik Europako batazbestekoetara hurbiltzeko. Inkesta prospekzioi edo begiratuta, EH Bildu eta EAJaren arteko lehia handia izango dela, hori aurre ikusten dute, maiatzeko hauteskundetarako, oraindik hilabete asko falta dira, ez dakit prospekzioak direla ikusita, baina jakinda Maialen Iriarte zu zeu izan zaitezkela aurrengo Gipuzkoako aldu nagusi, nola begiratzen diozun datu horiei? Nik datuei begiratzen diet informazio gisara, eta hortaz aparte, interesatzen zaizkit bakar-bakarrik lanean tinko jarraitzeko. Lanean tinko jarraitzen dudanean esan nahi dut Euskal Herria Bilduk dagoeneko Gipuzkoarako marraztua duen bide horri hori herritarrekin partekatu nahi dudala, sozializatu nahi dudala, entzun egin nahi ditudala herritarrak, entzun nahi ditudala zein diran beraien lehentasunak eta beraien lehen mailako kezkak, ezta? Eta kezka horiek jaso eta horrek eramango gaituela Euskal Herria Bildun, bueno, proposamen zehatz bat egitera datozen hauteskunde horietarako, ezta? Hori da interesatzen zaidana. Lanaren bidez eta ez resignatzearen bidez bakarrik lortuko dugulako, bueno, Gipuzkoak merezi duen toki hori lortzea eta Euskal Herriak merezi duen toki hori lortzea, ezta? Eta Gipuzkoatik ere uste dut motor izan gaitezkela motor etako bat Euskal Herriari begira. Uste dut dagoeneko agortuak daudela gaur egun Euskal Herria zatikatzen duten eta Euskal Herrian indarrean dauden estatutuak adibidez, uste dut agortuak daudela ez dietelako erantzunik ematen gaur egun sortu diren erronka berriei, eta gainera agortuak daudela sortu ziren garaian, sortu ziren moduan, ez dizkigutelako bermerik ematen etengabeko eztabaida batean aritzeko. Ez da, 40 urte eta gero ez amejoramentua eta ez Gernikako estatutua ez dira bete. Lege organiko pare bat bete ez direna. Orduan behar deguna da beste harreman bat estatuarekin, non eta
nazio bat garen aldarrikatuko dugun eta gure etorkizuna erabakitzeko gai garela erakutsiko dugun. Gure etorkizuna erabaki zertarako bizitzeko behar ditugun eta gure erronkei erantzuteko behar ditugun erraminta horiek eskure izan ditzagun eta guk erabaki dezagun nola egin behar dugun bide hori. Oraindik hilabete edo aste batzuk falta direla hauteskundetarako, beraz iruditzen bazaizu aurrera gorako zita eta gonbita luzatu zagurduko gara. Bai, gainera ziklo zabal bat zabalduko da, ezta? Batetik izango dira Nafarroa eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoakoak, ondoren etorriko dira Espainiako estatukoak, europarrak ere bai, nik zentzu horretan esan nahiko nukeena da Euskal Herria Bilduk azken zita elektoral guztietan gorako joera erakutsi duela. Eta konbentzituta nagoela orain ere gorako joera erakutsiko duela eta erabakigarria izango dela aipatutako lurralde guzti horietan Euskal Herria Bildu. Maialen Iriarte, eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik. Mila eskertzuei.